aurten ospatu ditugu gure 40 urte eta ikusgarri berezi batekin duela 5 egun hor zenik dela miren Pauen Bizar bide deitu ikusgarriekin eta bihar, hortako diz gaur ez duekin egiten, bihar egun berezia duguz eta bihar da 40 urte horren ospatzea eta ofizialki. Beaz, ez dugu eskoletxeik, Pauen, badu bai 10 urte, ari girela Arat unatekin Paueko herriko etxearekin, entxartuz atxumekia zerbait, toki bat, gela bat, urtean joan dira, eta dugulegi 3 urte erosteko zerbait ere bagimuen dentura, ez dugu egin, ordean hor gira ono gure aktibidadekin 5-6 toki diferentetan ditugu horik, eta bizten dena horretako dugu da daiten eskoletxe bat hau. Beaz, eran dut, 40 urte, Pauen dela, lehen dagaria sigurutara zen, Jacques Etxebat, ono bizida. Beaz, hor, helburua, biztan dena Pauen, beste elkartetan bezala, eskual kultura, atxikizia hor gure artean, eta gure aurren, eskolertik kanpo din aurren erakustea.